S24 erabiltzeko erraza den adimen artifiziala duena, hilean 9 euro bakarrik ordainduta. Euskaltel, zer nahi duzu bihar? Ekainaren 23 Bilboko aireportuko ez onartuen eremuan dagoen 20 urteko gizon sahararra deportatuko dute bihar Marokora. Izan ere, Auzitegi Nazionalak ez du kautelazko neurriak hartu gazte sahararrak asilo ukatzearen aurka jarri zuen errekurtsoen aurrean. Auzitegi Nazionalak argudiatu duenez, gazte sahararraren kontakizunetik ez da ondorioztatzen arrisku larria, berehalakoa eta egungoa dagoenik, behintzat badaezpadako neurriak hartzeko adina. Gainera, kontakizunak ez duela zehaztasunik gehitu du. Espainiako Diputatuen Kongresuak botere judizialaren kontseilu nagusia erreformatzeko legea premiaz izapidetzen hastea onartu du PPren eta PSOEren 258 aldeko botoekin. Euskal Alderdiek ekimena kritikatu dute. Bilduk esaterako jakinarazi du ez duela parte hartuko botere judizialaren kontseilu nagusiko kide berriak aukeratzeko bozketan. Ez dugu positibotzat jotzen, ez botere judizialaren kontseilu nagusia berritzeko akordioa, ez da hura aldatzeko PSOEk eta PPek adostu duten proposamena ere. Eta oinarrizko arrazoiengatik egiten dugu balorazio kritiko hau. Proposamena ez doa norabide honean. Ez duelako konpontzen goi estamentu judizial gehienetara edatzen den arazo nagusia. Justiziaren politizazio eta instrumentalizazio etengabea. Herritarrek demokratikoki hautatutako ordezkari publikoen zilegitasuna eta erabaki politikoak zalantzan jartzeko. Sexu indarkeriaren biktimei arreta integrala emateko foru zerbitzuak dagoeneko badu espazio fisiko bat Donostiako erdigunean guztiz irisgarria Kamino kaleko lehenengo zenbakian beralako arreta eta akonpainamendu integral eta espezializatua emateko eguneko 24 orduetan, urteko 300 eta 365 egunetan, berriki edo iraganean sexu indarkeriaren bat jasan zuten edo jasan zutela uste duten emakumeei, haien familiei eta gertukoei. Zerbitzua herritarrei zabalik lanean ari da beraz dagoeneko. Datozen hilabetetan Arrasate eta Goierrin ezarriko diren zerbitzu berriak ere gehituko zaizkio horrela. San Ferminetarako 2 egun falta dira eta Errotxapeako Urruna parkean kokatutako barrakek bihar irekiko dituzte ateak arratsaldeko 5etan, uztailaren 15 arte egongo dira irekita. Euskal Autonomia Erkidegoko osasun garraioa publifikatu behar dela aldarrikatu du LAB sindikatuak Eusko Jaurlaritzaren parean. Araban eta Bizkaian diharduen Lapau enpresak indarrean dagoen hitzarmena betetzeari utziko diola iragarri duenetik langileen artean ziurgabetasuna nagusi dela salatu du. Lapau sartu zenetik salaketa ugari jaso ditu hainbat kontu ezberdinengatik. Hala nola, deskonexio digitala ez betetzea, egutegian irregulartasunak, nominen ordainketetan atzerapenak, lan arriskuen arloan zehapen larriak eta zalantzan jar daitezkeen beste praktika batzuk. Eta espero bezala, Eusko Jaurlaritzak egoera horien aurrean ez du ezer egin, eta ez du erantzunik eman Lapau enpresaren ez betetzeen aurrean. Beste behin ere, Eusko Jaurlaritzak beste aldera begiratzeko jarrera agertu du. Kiroletan, 1.000 ultratrailaren aurkezpena egin dute gaur. 13. ediziora iritsi da 1.000 froga eta udalarentzat benetan poztekoa da. Antolatzaileek eta Bolondres taldea osatzen duten pertsonek urtez urte proba honen inguruan egin duten ibilbidea. Eta hori aitortza dagokigu. Kirol proba hau 1.000 eta 1.000 inguruan dauden beste 2 probak ere oso kirol proba ospetsuak dira eta behasainentzako onuragarriak dira noski, ez? Batetik, gurea dugun auzolana gizarte kohesioa sustatzen dute, erlazioak sortzen dituzte, pertsonak sozializatzeko puntu bat ere badira, nolabait parte hartza sustatzen dute eta horrekin gizarte inklusiboago bat ere eraikitza ahalbidetzen dute eta horren froga da korrikalari eta komunitatearen artean sortzen den elkartasun giro hori askotan, ez?
Arratsalde on guztioi, Bilboko aireportuan dagoen sahararra Marokora deportatuko dute Auzitegi Nazionalak kautelazko neurriak baztertu ostean. Auzitegi Nazionalak errefusatu egin du kautelazko neurriak hartzea gazte sahararrak asiloa ukatzearen aurka jarri zuen helegitearen ondoren. Beraz, Polizia Nazionalak aurreikusitakoaren arabera Tangerrerako hurrengo hegaldian deportatuko dute ostiral arratsaldean. Bien bitartean, 100 saharar baino gehiago iritsi dira Nafarroara uda pasatzera. 93 adingabe saharar iritsi dira Nafarroara asteazken honetan, oporrak bakean programaren baitan, uda Nafarroako harrera familiekin igarotzeko. Tindufetik, Algeriatik, bidaia luze bat egin ondoren, non duela 59 urtetik errefuxiatuen kanpamentuetan bizi diren, 10 aldera 2 autobus iritsi dira Orkoiengo gizartetxera, non beren harrera familiak zain baitzituzten. Batzuk bizirik iraun behar duten basamortu arriskutsutik inoiz irtengabeak, harriturik jaisten ziren autobusetik ikusten zutenarekin. Beste batzuk, errepikatu dutenek, begiradaz bilatzen zituzten senideak, berriz elkartzeko irrikaz. Umeetako 12 desgaitasuna dute eta uda Orkoiengo San Miguel ikastetxean igaroko dute, anasek hartuta. Karol García oporrak bakean programaren arduradunak aurreetan erabeek bizi dituzten egoera larriak kontatu ditu. Este proyecto es muy importante, ¿verdad, Hamdi? Por varios motivos. El primero es sacarles del calor asfixiante que hace ahora allí, que hay días que ya hemos superado los 55 grados y hemos llegado a estar a más de 60. El segundo es para hacerles una buena revisión médica, pues porque allí, aunque hay médicos, pues las condiciones no son las adecuadas, porque están viviendo en un campamento de refugiados. El tercero es pues para darles una buena alimentación, porque es increíble en 2 meses lo que pueden mejorar estos niños y niñas en su tema de salud, simplemente por comer varias veces al día, porque allí en estos momentos, pues por desgracia, no pueden comer todo lo que necesitan. Anas, oporrak bakean programa kudeatzeaz arduratzen den elkartea da. Ekimen hau duela 25 urte sortu zen Saharako ordezkaritzaren hitzaldi baten ondoren. Jose Otsoa aurren bizitza hobetzeko lanean hasi zenean. Bestalde, Fronte Polisarioak Nafarroan duen ordezkari izendatu berri duten Handi Mansurrek eskerrak eman nahi dizkie Nafarroako familiei eta Anasri Saharar herriarekin egindako elkartasun lan nekaezinagatik. Ipar Euskal Herrian, Peio Etxelekuk eta EAJ-ko 3 hautagaiek Fronte Popularraren alde bozkatuko dute bigarren itzulian, eskuin muturraren mehatxuari buru egiteko hartu dute erabaki hori. Frantziako Asamblea Nazionalerako hauteskundetan EAJak 3 hautesbarrutietan aurkeztu zituen hautagaiek jakinarazi dutenez, Fronte Popularraren alde bozkatuko dute bigarren itzulian. Uztailaren 7an, Iñaki Esanizen hautagaitza sostengatuko dut, autogai izan naintzen 4. bozka eremuan. Azpimarratu nahi dut. Bere azken 2 urte hauetako lanek bat egiten dutela gure abertzale ikuspuntu anitzekin. Uztailaren 7an, indar abertzale guziak hauan birorik gabe, eskuin muturraren kontrako boz batean biltzea nahi dut. Hori horrela, Iñaki Etxanizi, Kolet Kapdebieli eta Peio Dufori emango diete botoa, 4., 5. eta 6. hautesbarrutietan urrenez urren. EAJ, EH-Baiko eta Macronen alderdiaren ordezkariarekin bildu da, eta bi elkarrizketa horien ondotik hartu dute erabakia. Nire emozio nagusia beldurra da. Nire egin behar nagusia nire erantzukizuna. Beldurra eskuin muturraren aurrean. Giza eskubideak arriskuan daude. Gure demokrazia arriskuan dago. Gure gizartea bere egoismo eta interes partikularetan zatitzen dena arriskuan dago.
gure Euskal Herria arriskuan da. Bien bitartean Macronen alderdiko hautagaiak kritika egin dio EAJaren erabakiari eta adierazi du zentroko bloke baten alde egin beharko litzatekeela. Ce qu'on cherche, c'est de retrouver un front médian, central et centriste qui s'articule donc de la droite républicaine, des républicains aux sociodémocrates. Et je pense que les sociodémocrates, y compris certains, qui figurent sous la bannière de LFI. Igandean beraz, lehia estu espero da ezkerreko Fronte Popular berriaren eta eskuin muturraren bilgune nazionalaren artean. Eusko Jaurlaritzako lehendakaritzak jakinarazi du Imanol Pradales lehendakariak gaur 8 hasiko duela alderdi politikoekin egitekoa den bilera sorta. Batzar horien helburua izango da gobernu programaren berri ematea eta herri lehentasun eta erronkei buruzko hausnarketa partekatu bati ekitea eta lan metodologia bat ezartzea. Edukiei dagokionez Jaurlaritzak lehentasun gisa jarri du euskal osasun sistemari buruzko herritun zabal bat lortzea. EH Bilduk ez du parte hartuko botere judiziala eguneratzeko eta kide berriak aukeratzeko bozketan. EH Bilduk ez du parte hartu botere judizialaren kontseilu nagusiko kide berriak aukeratzeko bozketan, ez da hura berritzeko lege aldaketaren tramitazioan ere. Honela iragarri du Mertxaizburua EH Bilduren kongresuko bozeramaileak. Euskal Herria Bildu sekula ez du parte hartu botere judiziala eguneratzeko negoziazioan, hautaketa prozesuan, ez da bozketan ere. Eta kasu honetan ere, gure jarrera ez da ezberdina izango. 78ko erregimenaren zutabei men egiten dien akordio hau ez delako ezerren bermea. Ez duelako ziurtatzen, etorkizunean ez dela errepikatuko urteotan ikusi dugun blokeo onartezin hau. Eta are larriagoa dena, akordio honek ez duelako lawfare estrategiarekin amaituko, orain arteko izaera antidemokratikoa betikotu baizik. Argi daukagu, erregenerazio demokratikoa ez dela lortuko gobernatzea lortzen ez duten bakoitzean jasarpen politiko, judizial eta mediatikoaren bidea bultzatzen duen eskuinarekin ados jarrita. Por ello, como formación independentista y de izquierda, Euskal Herria Bildu no participará ni de la negociación, ni de la elección de los nuevos miembros del Consejo General del Poder Judicial, ni en la votación ni en la tramitación de la ley propuesta para su modificación. Ni lo hemos hecho ni lo haremos ahora. Ildo beretik Aizpuruak nabarmendu du botere judizialak hamarkada daramatzala Euskal Herriko, Galiziako eta Kataluniako independentistak kriminalizatzen, beraz, EH Bilduk espero du bi indarren arteko akordioa puntuala izatea. Eusko Alderdi Jeltzaleak bere aldetik abstentziora jo du kongresuko bozketan. Gasteizko alkate Maider Etxebarriak iragarri du elkarrizketak hasi dituela Espainiako Garraio Ministerioarekin merkantzien trafikoa hiritik aterako duen trenbide saihesbide bat eraikitzeko aukera aztertzeko. Etxebarriak udal politikaren eztabaida orokorrean egindako hitzaldian aurreratu du ekimen hori. Gasteizko alkatetza hartu zuenetik urte bat pasa denean, udal politikari buruzko lehenengo eztabaida orokorra gidatu du Maider Etxeberriak. 12 hilabete hauetan zehar lortutakoa errepasatu eta aurrera begira burutu nahi dituen proiektuei buruz hitz egin du. Hala nola, iragarpen nagusienen artean, salgaien trenak hiriko iparraldetik desbideratuko zituen saihesbide bat sortzeko aukera aztertzen ari dela. Trenen inpaktua murrizteko helburua duen neurri honen bideragarritasuna urte erdi barru ezagutuko dugu. Garraio Ministeritzak analisiak bukatzen dituenean. Es razonable analizar la posibilidad de desviar esos trenes de grandes dimensiones con un bypass desde Jundiz que rodee la ciudad por el norte, de manera que la ciudad consolidada se limite a recibir los convoyes de pasajeros. Airearen kutsadura handiko momentuetan autobusak doakoak izango direla eta trafikoa murriztuko dela ere iragarri du. Ostiralean onartuko den epe laburreko ekintza planean aurreikusitako neurriak dira. 3 egoera definitzen dituen plana, horietako bakoitzerako neurriak ezarriz. La situación preventiva, la situación de aviso y la situación de alarma.
La de alerta va a contemplar la recomendación de limitar la práctica deportiva en el exterior, de tráfico como aplicar la gratuidad del billete del autobús urbano o restringir la circulación en el centro en función de las etiquetas medioambientales de la DGT. Begirada atzera botaz, Alderdi Sozialistak eta EAJak osatutako gobernuak oposizioarekin erdietsitako akordioak goraipatu ditu. Izan ere, talde guztiekin adostu du. Aurrekontuak Euskal Herria Bildurekin, iregintza antolamenturako plan orokorra elkarrekinekin eta bestelako akordioak Alderdi Popularrarekin. Si hay una cosa que ha quedado clara en este intenso arranque de mandato es que este es el gobierno de los acuerdos. Un gobierno que ha sabido pactar con todos los grupos municipales. Jendearen bizitza arduratu eta haien arazoak konpondu nahi ditugu. Eta hori akordio gehiagorekin bakarrik lor daiteke. Lortu ezin izan zuen ordenantza fiskalei buruzko akordioa ekarri dugu gora ere. Hurrengo urterako hau posible egiteko asmoarekin negoziatzeko deia luzatu die oposizio taldeei. Politika aurrerakoiak indarrean jartzeko bada, Euskal Herria Bildu zubiak eraikitzeko prest dagoela baieztatu du Rocio Bitero bozeramaileak. Alderdi Popularrak beraldetik hiri proiektua ez izatea leporatu dio alkateari, hiria gainbehera egoerara eramaten ari dela baieztatuz. Zentzu berean etorkizunerako planik ez izatea kritikatu du Elkarrekin Gasteiz taldeak, akordioak erdiesteko borondatea erakutsi badu ere. Gipuzkoako Aldundiak sexu indarkeriaren biktimentzako arreta integraleko baliabide nagusia zabaldu du Donostian. Gipuzkoako Aldundiak sexu indarkeriaren biktimentzako arreta integraleko baliabide nagusia zabaldu du Donostian. Zentroa eguneko 24 orduetan egongo da zabalik, urteko 375 egunetan. Baliabide nagusia Donostian dagoen arren Arrasateko eta Goierriko beste bi zentroekin osatuko da zerbitzua lurralde mailan. Berehalako arreta eta akonpainamendu integral eta espezializatua ematea da helburua, eguneko 24 orduetan urteko 375 egunetan. Berriki edo iraganean sexu indarkeriaren bai jasan zuten edo jasan zutela uste duten emakumei, haien familiei eta gertukoei. Zerbitzua herritarrei zabali dagoeneko eta datozen hilabeteetan Arrasate eta Goierren zerbitzu berriak ezarriko dira. 3 zentro hauen bidez Gipuzkoak gizarte larrialdiko zerbitzuaren bidez ematen duen arreta indartu nahi da, hurbileko zentro espezializatuak zabalduta emakume bakoitzari erantzun integrala emateko. Arreta guztiz pertsonalizatua da, presentziala naiz telematikoa, online eta telefonoz, eta baita biktima dagoen lekuan ere ara joango bailirateke langile teknikoak arreta individuala taldeko edo ikuspegi komunitariokoa ematera, horrela zerbitzuaren lurralde irismena bermatzeko. Donostiako zentroari dagokionez oraingo kokalekua behin-behinekoa da. Gros auzoan aurreikusitako zentroa egokitzeko lanak hilabete batzuk barru amaituko baitira. Bestalde Arrasateko zentro aurreikuspenen arabera azaroan zabalduko da, eta Goierrikoa ere urte amaitu baino lehen aktibatuko da. 3 zentro berri hauekin aurrera pauso bat eman eta emakumeen aurkako indarkeria matxistaren biktimak artatzeko sare guztia indartuko dute. Harremanetarako telefonoa 900-840-888 edo eta emaile indarkeria marratxoa sexuala abildua gipuzkoa.eus eskura dituzue. Iruñaragoaz, San Ferminak gerturatzen ari zaizkigu eta, kaixo Irune? San Ferminetarako soilik 2 egun falta direla, gaurkoan Runa Parkera gerturatu gara, hemen Arrotxape auzoan kokatzen den gunera, hemen barrakak muntatzen baitira, eta bihartik aurrera haien ateak irekiko dituzte, naiz eta San Ferminak 6an hasiko diren. Arratsaldeko 5etan ateak irekiko dituzte, eta uztailaren 15 arte irekitak egonen dira. Aurrentzako eta helduentzako gunea izango baita hau, eta Korralillosen beko zonaldean aurkituko ditugu. Iruñeko Arrotxapea auzoko Runa Parkeak joan den ostegunean hasi zen ferialeko lehen atrakzioak jasotzen datozen San Fermin jaietarako. Gaur San Ferminetarako 2 egun falta direnean eta ateak irekitzeko egun batera azken ukituak ematen ari dira. Azoketako industrialariak beren atrakzioak muntatzen saiatzen ari dira egunotan, eta beti pizten dute jakinmin handia, batez ere txikienen eta gazteen artean. Barrakak dira aspaldiko garaietatik San Ferminekin lotuta egon den erakargarrietako bat, naiz eta oraingo barrakek haien antzik ez izan.
Aurten ere festarako gutxiago falta dela eta San Ferminak kale kantoiaren bueltan daudela erakusten duen ezinbesteko seinaletako bat da. Bihar arratsaldeko 5etan irekiko dituzte aianateak fanatikoenek haietaz goza dezaten. Ohitura denez, San Ferminak 14an amaitu arren, aurrek 15 arte gozatu ahal izango dituzte, prezio merkeagoan. Barrakez gain, janari postu ezberdinak eta tirapitxoi ohikoa aurki ditzakegu, baita tombolantojito sospetxoa ere. Ausartenentzat atzean izuaren etxea dago. Ohiko atrakzioak ere badaude, hala nola talkautoak edo matxinsaltoa. Beraz, bihartik aurrera, ia egun osoan zehar barrakak irekita egonen dira. Beharginen aldarrei dagokionez, Euskal Autonomia Erkidegoko osasun garraioa publifikatu behar dela aldarrikatu du LAB sindikatuak Gasteizen. Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako ambulantzietako zerbitzuaren kudeaketa publikoa aldarrikatu du LAB sindikatuak. Eusko Jaurlaritzaren aurrean elkarretaratu da, privatizazioak zerbitzuaren okertzea ekartzen duela salatzeko. Zerbitzuaren privatizazioak horrelako egoeratara garamatzala pentsatzen jarraitzen du. Langileak erretzera, baliabideak geroz eta eskasagoak izatera eta zerbitzua betetzen dela bermatzea arriskuan jartzera eramaten gaitu. Beraz, zerbitzuaren kudeak eta publikoa defendatzen eta aldarrikatzen jarraituko dugu. Uste baitugu funtsezkoa dela herritarrei zerbitzu ona emateko. Ekainaren 11an ambulantzietako hitzarmena sinatu zuten ELA, Comisiones Obreras eta UGT sindikatuek. Akordioaren aurka agertu da LAB. Dauden arazoak betikotuko dituen hitzarmena dela salatuz. Erosteko ahalmenaren galera berreskuratzen ez duen soldata igoera batera eta ordu murrizketa batera mugatzen da gehien bat. Ez da ia hobekuntzarik egin baimenei eta lizentziei dagokionez. Estatuko familien lege berriarekin indarrean daudenetatik haratago. Araba eta Gipuzkoako ambulantziak kudeatzen dituen Lapau enpresaren jarrera kritikatu du sindikatuak, baita Eusko Jaurlaritzarena ere. Lapau sartu zenetik salaketa ugari jaso ditu hainbat kontu ezberdinengatik. Hala nola, deskonexio digitala ez betetzea, egutegian irregulartasunak, nominen ordainketetan atzerapenak, lan arriskuen arloan zehapen larriak eta zalantzan jar daitezkeen beste praktika batzuk. Eta espero bezala, Eusko Jaurlaritzak egoera horien aurrean ez du ezer egin, eta ez du erantzunik eman Lapau enpresaren ez betetzeen aurrean. Beste behin ere, Eusko Jaurlaritzak beste aldera begiratzeko jarrera agertu du. Gauzak horrela, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako ambulantzietako zerbitzua publiko bihurtzearen alde mobilizatu da LAB sindikatua. Greba mugagabean daude Cementos Rezolako langileak, Udan Arbeo. Azken astean hasitako greba mugagabekin indarrean jarraitzen dute Cementos Rezolako, Arrasateko Mikrolikuideko eta Nafarrako Mondelez enpresetako langileek. Cementos Rezolan 56 kaleratze bertan bera uzteko eskatzen ari dira, Arrasateko Mikrolikuiden berriz plantillaren erena ez kaleratzeko eta Mondelezen hitzarmen duin baten aldeari dira lan uztean. Testuinguru honetan LABek kaleratzerik gabeko trantsizio ekosozial baten beharra aldarrikatu du. Krisi klimatiko larria bizi dugun honetan trantsizio ekosoziala beharrezkoa dela aldarrikatu du LAB sindikatuko Garbina Aranburu koordinatzaile orokorrak. Industrian birmoldaketa sakon bat egin behar dela eta birmoldaketa horien barruan deskarbonizazio prozesu bat eman beharko dela. Aldiz uste du Cementos Rezola moduko enpresentzat deskarbonizazioa enplegua suntsitzeko argudio eta itzakia bilakatzen ari dela. Guk ez dugu trampa horretan erortzeko inolako asmorik, gu noski deskarbonizazioaren alde gaude, baina horrek eskatzen duena da prozesu horiek planifikatuak izatea, prozesu horiek ordenatuak izatea, transizio ekosozial bat egin behar da, eta transizio hori ezin dute enpresek lideratu. Transizio horretan langilei hitz eman behar zaie eta langileekin negoziatu eta adostu egin behar da. Trantsizio ekosoziala aurrera eramateko liderazgo publiko sendo baten beharra azpimarratu du, plan integral bat izatearekin batera. Ildo horretan eskuartze publiko sendoa izango duen industria politika eskatu dio Eusko Jaurlaritza berriari. Eta horrek gaur egun arteko politikak alboratzea, beste norabide bat eskatzen du. Enplegu planak behar dira eta lanaldi murrizketari ere heldu behar zaio eta lanaldi murrizketa sakon bat beharrezkoa da. Horri gehitu dio eraldaketa prozesu hori ezin dela ulertu eta ezin dela gauzatu langileen parte hartze eta adostasunik gabe.
Deskarbonizazioa medio 56 kaleratu nahi dituzte Añorgan. Oriala Cementos Rezolako langilek hainbat egun daramate greba mugagabean. Baina ez dira greba mugagabean dauden bakarrak. Arrasateko mikrolikuiten kasurako enpleguaren defentsan daude, edota Nafarroako Mondelezen hitzarmen duin baten alde. Abiadura handiko trenari lotuta Euskal Irrekoaren eta Nafarroaren arteko lotuneak eztabaida iturri izaten jarraitzen du Euskal Erakunden artean. Espainiako gobernua txosten tekniko bat egiten ari dela eta guk txosten hori oraindik ez dugu ezagutzen. Beraz, pentsatzen dut, agerian jarri diran ikuspuntu hauek ere nolabait, oraindik txosten teknikoa ez baldin badago, guk nahiago dugu horri itxaron, ez zer esan aurretik. Hala ere, astelenean bertan egon ziren hiru aldun nagusiak lehendakariarekin bilduta, Gasteizen eta ni ziur nago hiru aldundietako aldun nagusiak eta lehendakariak danok dakigula itsasontzi berdinean goazela eta Euskadi dala gure itsasontzia. Nazioartean hauteskunde eguna dute gaur Erresuma Batuan. Kiroletan 1.000 lasterketa aurkeztu dute gaur. Badator urtero egin ohi den 1.000 lasterketa. Uztailaren 12an hasiko da Beasainen eta 30 herrietako mendiak zerkatu ostean, uztailaren 14an Beasainen amaituko da. Korrikalariek 171 kilometro izango dituzte aurretik 10.500 metroko gorabehera positiboarekin. 4 mendi maratoiren parekoa da, baina dena segidan. Hala ere ultratrailarekin batera badira beste 2 lasterketa ere, Goierriko 2 handiak eta Marimurumendi maratoia. 13. edizioa da honakoa eta aurten Euskal Herriko zein nazioarteko 1000 korrikalari baino gehiago izango dira irteeran. Horrelako lasterketek kirol mundua mugiarazten duten moduan gizarte kohesioa eta auzolana sustatzen ditu, eta turismoan ere eragin handia du. Azken finean, Beasain, Gipuzkoa, Goierri eta Euskal Herriaren irudi positiboa azaleratzen da. Kanpotik mundu osotik bisitariak ere etortzen dira eta noski azkenean gure ekonomian ere, ingurunean, gizartean, eskualdean badauka horrek bere esanahia, ez? Azkenean gure lurraldearen erakusgarri badela, ez? Kirola egitera datoz, baina kirol horrekin batera gure lurraldea ikusteko era bada. Maila horretako lasterketa batek izan dezakeen eragina dela eta ingurunea zaindu nahian Jaurlaritzarekin eta Ioberekin batera lanean ari dira, erronkagarbia izeneko proiektuarekin. Nun neurtuko deun, benetan 1.000 proiektuk dauken eragine egun horietan. Bai mugikortasun aldetik, bai hondakinen sorreran aldetik, hainbat atal neurtuko ditugu egun horietan. Metodologia honen helburua da ekitaldian parte hartzen duten pertsonak eta erakunde antolatzaileak kontzientziatzea ekitaldi jendetsuen garapenari lotutako inpaktu negatiboak arintzeko beharraz.
Izan ere ingurune paregabeak zeharkatuko dituzte Aralar eta Aizkorriaratz parke naturalak. Oro har erronka eta laitasuna izango dira nagusi datorren astean. Batzuek helburutzat garaipena edo podiuma izango dute, beste batzuek aldiz helmugara heltzea. Onaino kontatzeko genuena, Endika Lain, Zigordezeta, Auzoko, Monsieur Lekrep eta Odeik eginiko makila bestearekin agurtuko gara. Ongi izan. Gure burbuia nahiak berean, tatakoeneko ontutak gaude, ale. Amorakin bazkala aurretik ame, ustakitz eregin junara edo berame. Kontako zutipuin bat, eilubin bat zen, Juantza Auzoko Odeita Endika Lain. Derrigorrezkoa bada ez dut gura, gometz gorriak ezkuntzan oitura. Hizkuntza ganutoen antzera doa, hau eskutik eskura. Barka ez du dala nahi anai, zeude luiar, danak utzi biluzik, heldu datan egua. Tazea maizu zentaiek egegi ditugu bankuan, hau errez betetzen zaigula gargantu. Atzoan egin zer egin gaur galdua, urkitu nion zentzua nire modua, zelan maitatzen ikaste hoxe da kontua. Nik ez nauk artista, zero metodo, aurrena naiz tximista, gero sekolo. Sartu jelau txoro, zure festan rapero, etzen uten euskera espero, pero sekolo. No es oro. Zeon pelukero bat mutila, eta pelukerak dena pelukerak ziren, eta nik ikusten omen nahin bakarrik beha lanian, mutil bezala nik nahi niola lagundu berari. Hoi, zeba izakila. Zenbatetan lotzen dugute, ez? Hau, gure profesioarekin, eta zuetako zenbatek esango zenukete, txikitan esandako horrekin bat datorren lan batean zaudetela, edo zure bokazioa betetzen duen lan batekin zaudetela. Bueno, vale. 50-50, komsa. Vale, eta hemen dator pixka gure galdera, ez eske, zer da hain zuzen ere boka? Eta zu, abetx? Zer? Zu? Nik ez dakit, nik denetik ez dut iten. Ez dakit. Ez dakizu? Lana bere hortan, bokazioa txikitan esaten unakin, bere hortan igualez. Minezu esan, eski horretara guaz. Guazten esplikatzea lehenengo, zer den bokazioa. Ekarri zuegu diferenzioa, porque gara, dena galduak, hortaz. Nik atet, askotan hartu botau zen. Bueno, bokazioa. Kaixo atxaldeon. Bokazioa da, nolaite deia darra alko honek deitu euskeraz, ez? Dela latinez bokare, deia eta io dela akzioa edo honen efektua. Ta dago oso lotua bokazio hitza kristautasunarekin, bai, jainkoaren deia darra zea sentitzarekin. Esaten da, bokazio izan deta, pues de repente moja edo apaiz hartuko naiz, bai? Hola esaten da. Ta, 19. mende bukaran, eta 20. mende hasieran, jasizten erabiltzen zentzu zabalago batean, talutu zen beste gaur egun ulertzen dugu zentzu horrekin gehiago. Eta da, karrera bat, lanbide bat, edo beste dozein lanbide, edo jarduera hasteko nahia. Oraindik beharrezko gaitasun edo ezagutza guztiak eskuratu ez direnean, hau da, batxintza benean, inkluso lehenago igual, ez? Como dira gatzen. Nik uste, sorti dutekin ez da gazula bokazio bat. Da gazula, como, desira bat, nahi bat, pero ez da, como, ontan ikusten ez, ea, como, proiekta egiten dut. Ez? Da gehiago, como, nik sortzi urtekin nahi nuzal zuzendari, arkeologo ere bai urtikan, dinosauroekin ibili, no sé, osagoz asko zen, como, eta pelukero ere bai izan nahi nun. Nik arre bai nion matxakatua, matxakau iten nion. Ja, matxakatuta. Matxakau, entraen zan, no sé, eskaina nik sore emizintzen orduan, bideiak euskatikan soriara, 3 ordu, formeta zar batean hortaz, denbora asko zen, eta harribiltzen nintzen, bere iak. Leno, esan dunean, metafora despelutxada zen, bere arreba, soriatik Euskal Herriako bueltan, nola iristen. Nera bizarrean bizitzen dugu guztia, gaixua. Hordi, esaten bezala hau da, gaitasun ezagutza guztiak guandikan eskuratu ez direnean, ez? Ta hezkuntza zientzien arloan, pedagogian, hezkuntza psikologian eta antzeko arloetan asko ikertzen den eremua da. Nola sortzen den bokazio hori. Nola heltzen den norbait desiratzera edo ez, proiektatzera bere bizi norabidea hori izan edula. Eta gero, ja hezkuntza sartuz. Gehiago, hezkuntza sisteman orientatzaileek bokazio hau topatzeko frogak egiten dizkiete ikaslei eta bokazio horri jarretzeko bideak proposatzen dizkiete. Karo, guk deitzen genuen gure institutuko orientatzaileari desorientatzailea. Vale. Eta uste denak sentitu izan dugula hori ez, dela persona bat, itezkizuna testak, ez dizuna ezertaz ezautzen gerturatzen dela, itezkizu como
lau galdera, beti ikusten duzu agobiatuta, como ez da gara denbora zurekin noteko. Dar de psikologo baina ez, da persona tortagona eta ikustezuna ez duna maite bere lana, gure kaso mintzatola zen. Eta horrentzen, como, bueno, zuk orientatu behar nauzu. Spoiler, nire formazio orientatzaia izatekoa. Enabil horretan lanean, baina. Izatez. Bueno, baina zu orientazioan ezago ez niake. Tarot gartekin bentsat. Hombre, ointz esan bertzua. Hombre, a ver. Ez, agero ez hau zaizut. Nola atera behar duzu ataka honetatik. Bueno, a ver, hortaz. Vale, da honi altzezkoen bat eta inbat kritika, ez? Dela, como, vale, nola bertzen dugu bokazioa, ez? Ta zelotu dauka gaur egundako haune ikuspegi oso individual eta ez, desiretan oinarritutako horrekin, eta nola dator bat, bizi egun erretatrekin, zeren, karo, ni naiz, langile familiatekoa, oza, ez dut, ni herencias, ni hostias. Orduan, ez da enpresak ez ezerrez. Orduan, karo, nik izan ezaket bokazio bat, izatekoa, nahi izan diseinadorea, izan nahi izanun diseinadorea, arropa diseinadorea, flipaba. Eta hortarako berazuna da, kontaktuak, kapital kultural baketekagaz, dirupiat izan, zeren bestela, pues bai, egin dezakezu lau trapukin diseinu bat, pero Alexander McQueen dago bat munduan. Eta ez, un urtean behin, topatzezu beste guzti zer dia, ez? Ba, ez da inoren semela bakortaz, bokazioa nola dator, ez? Nola sazetalka egiten duen bizi ezun errealitatearekin, hori da, kritiketako bat. Eta oinarrizkoagora joz, lana beharrezkoa dela gure munduan, eta gure zeadan. Eta egin berritugula gauzak ezaki dela. Nei oso zaila zi pentsatzean norbait izan daitekela garbitzaia bokazioz. Eskaia garbitu ditzakela bokazioz. Osa, egongo da igual inor, pinorokorrian jende gehienak egiten dugu, egin behar delako, eta beste hainbat lan, bai? Bakizu dobela garbun reilak etxe garbitzarenak, etxe agoitibera garbitzarenak, osa, flipatzen zu. Ni eske galtzen ez, ja, sentitzen du bine, ni naiz generazion Y, osa, millennial, ja, gauzoekin galtzen. Ez esan zuit, ez dela? Galdu. Galdu iten zara? Bueno, esa algoritmoa gauzak esatitu, nire ustez, eta hor dago zerbait da, garbitzaren kontuan, bai? Kontua da. Lana beharrezkoa dela, eta badudela lan asko ez dienak atseginak, hau uste dut feministek induten zea bat aldarrikapen bat ere zaintzen inguruan, ba zaintzak igual batzutan marrik badia, baina eske zaintzak behar ditugu eta elkarren artean zaindu behar dugu, eta lanarekin berdina da. Eta ni, nire formazioan askotan ez, bokazioaren inguruan, eta ikasleen bokazioa topatu behar duzu, ezakizer, nahi kontraesan handiak sortzen zitzaizkidean, hain zuzen ere, ezakidalako ze puntura arte, eta nik hau askotan diskutitu izan du jendiakin, ez? Zer den bokazioa, ea bokazioa bat eta bakarra da hon, eta ea profesional ona izateko bokazioazko izan behar duen, eta zer gertatzen da, naizetan ere bokazioa izan, erabakitzen baldin badu beste lan batean egitea, beste gauza batean lan egitea, baldintzako beagoak baldin badira, denboren baten baldin badit beste gauza batzuk egiteko, eta abar luze bat, bai? Badago niretzako hemen trampa bat, dela azkenean bokazioa batez ere, langile klaseko pertsonentzako, dela zuk zure bokazioa lortu nahi baldin baduzu beste maite duzu zure bokazioa, edo zer gauza egiteko gaizarela horretaz bizializateko. Orduan, janitzazu soldata mierdak, janitzazu gratis egin kontzertu hau, janitzazu bestea, eta bukatzen baldin baduzu beste zerbait izaten, eske benetan ez da zure bokazioa. Benetan ez zaizuen beste gustatzen. Benetan etzen zuk egin nahi zen naze bestela aguantatuko zenuket dena, pasako zenituzke trago txar guzti horiek, eta iritsiko zinateke izatera, aktore, astronauta, golflari, bai? Eta gero bestentzako ere da, pues azkenean filtratzeko modu, osea, ez, bakoitzak jartzeko toki batean, ze honetan eskusa aitzaki honekin. Ja, eske guztiz bat. Gaina bukazerekin oso solotu dago baitare, como ez kontuan izaterena hori zindenzura puntu hartarako. Eta gaina uste dela, como oso